San Juanek 9:40, Oriok 9:42, Pedreña zelkapeneko 9. postuan genuke une honetan. Erne Ziaboga ostean Urdaibai San Juani 7, Oriori 9:10, Pedreñari 17. Bai, estropada hemen, errematea hemen emango du, Urdaibaik, hirugarren luze honetan, diferentzi puska bat badauka, 7-8 segundo, Pasai Donibanerekiko, 10 Oriorekiko, eta nik uste dute oso ondo jartzen nahi zaiaula estropada hori, ikurrinari begira, gaurko ikurrinari begira, eta sailkapen orokorrari begira, ez? Pentsatu berda, Pasai Donibane bigarren kaletik dula, Urdaibaik hirugarren eta azken Ziaboga hori eman, eta Donibanerekiko 8 segundo horiek aukera emango dio bere aurretik lehenengo kalearuntze etortzeko, ez? Eta horre abantaila handia izango litzake, eta hori joke gauzbea egiteko aukera luke, baino atzetik, ez? Urdaibai aurretik iezingo liokelako norabide berdinean, ez? Xabier Arraraz gurekin, San Juan ordezkaria, lasai eta pozik. Gauza oso ondo, atzo estropada ona eta gaur hobea. Bai, bueno, lasai ez, estropada bukatu arte beti urduri. Bino bestaldeetikola ekipoa inondo ikusita, alde batetik pozgarria. Atzoko estropara oso nahi izan dezan. Aurreko astean pixka asko erbildu ginen zarautzen, bino bakenik egun lana ondo egiten ari zala, eta emaitzak hemen dira, eta gorkoa hortxe, bertan. Lana esan duzu, ikaragarri egiten ari zareten lana, entrenamendu aldetik uste dut oso gogor jardun zaretela, eta behar badak gora beraren bate edo beste joan zen astean. Bai, entrenamendu gogorrak izan zian, Espainiako txapelketa ezin ginen jun, eta etenaldi hori aprobetxatu intzan entrenamendu pixka gogortzeko, eta egia da, emaitzak oso onak izan du dira, eta demoraldi guztian ere bai hortxe gaude, emaitza honak, eta gaurkoan ere bai hortxe, eta postekoa. Eta beti rifartzu, sailkapena ikusten duzuen bakoitzean, eta San Juan hirugarren tokian ikusita, zer pentsatzen duzu? Pentsatu, ekipoa ona dagola, hasiera batean hola ez genuen espero ibiltzia, baginek egun ekipo polita geneko noa, igorrek askotan ipatu durako, baina nengoian egotea saia zan olako talde indartsuak ikusita. Bino, guk ere hortxe gabiltza eta eskenean sinisteko mokoa da. Seri asko. Hortxe da, estropadaren buruan Urdaibai, San Juan 9 segundora, Orio 11. Gogoratu, EITB.com web horri aldean, estropada dozein txokotatik ikusteko aukera duzuela. Komentariak egiteko ere bai. Urdaibaik San Juani 9, Orio 12, tartea zabaltzen. Eta Orio eta Kaikuren artean nolabaiteko referentzia 3 segundo Oriotaren alde. Orio eta Castroren artean 4 segundo Oriotaren alde. Baina azken luzean lehen ondo moldatu dira Castro eta Astillero. Gogoratu, orain artean denborarik onena Castrorena dela 19:45. Orain krono hori Aixa ari da apurtzen Urdaibai, baina hemen ez dago den erabakita, Garailea gaur aldaketa ikaragarririk ez badago Urdaibai izango da, baina zailkapen nagusiari begira hor dago beste burruka. Oriok 124 puntu ditu, Urdaibaik 111, eta gaur puntu pare bat behintzat badirudi jango dizkiola Bermeoko elkarteak Orioko kuadrilari. Hemen dira Karrilloren horiak. Egun berezia Karrillorentzat baita ere, bera Hondarribiarra izanik, baina tira. Estropada guztiak ezberdinak dira, oraindik bigarren posturako burruka izan daiteke San Juan eta Orioren artean. 2 segundu besterik ez San Juanek Oriori. Urdaibai nagusi, 10 segunduko abantailarekin, estropada borobila Bermeotarrena. Bai, leia Orio eta Pasai Donibanen artean badago, ez? Orio laugarren kalea dunez, horre zeharkatzeko aukera du, eta Pasai Donibanek baino abiadura gehiago hartzeko aukera. Hortaz, laugarren luze horretan Pasai Donibaneko taldeak lan egin beharko du Oriorekiko diferentzia hori mantendu alizateko, ez? Hor dira Bermeotarrak, maniobra egiten. 14 eta 28, pentsa lehen denborarik onena Kaikurena zen 14 eta 53koa. Nagusi dira Bermeotarrak, jaun Andreo, nola gainera. San Juan 9 segundora, Orio 12.
Eta hor da orain maniobra egiten Pedreña lehen kaletik, pantailaren bekaldetik, 21 segunduko atzerapenarekin Pedreña. Ez da ez Pedreñako arraunlarien eguna gaurkoa. Maniobra ostean Urdaibaik San Juani 10 segundo, hori 14. Eta ea norabidekin asmatzen duten orain, hor dago gakoa, Baserri. Eta aizeak behera egin du, 4,7 bataz bestekoa txanda honetan. Lasaitu egin da, horrek esan nahi du, kalte gutxiago izango dutela. Eta azken luze hau pixka bat taktikoa da, lehen aipatzen genuen hemen Castro lehenengo kaletikan gehiegi hurbildu dela arroketara, abantaila askorik hartzerik ez zaugain eta agian bere kalea errespetatu izan balu, besteari oztopo pixka bat egiteko aukera lukela, horregatik taktikoana, eta hemen berriz hiru ontzi horiek 0 kalea eruntze bideratuko die hori Urdaibai eta Pasai Donibane, eta Urdaibai hirugarren kaletikan bestea baino aurreago denez, aukera dauka inori trabik egin gabe, norabidea onena iruditzen zaiona aukeratzeko. Urdaibaik 11 segundo San Juani, Orio 14, eta badatoz Urdaibai hor duzue, kolore urdinez geure grafikoan, Orio horiarekin eta lehen balitzaren bila alduten neurrian, eta Orio zerbait errekuperatzen orain San Juanekin burrukan hortxe berriro 2 segunduko tartean. Urdaibai nagusi, Bermeotarrak aurretik dotore. Hor da San Juan daren patroia Endika Perez. Lan hona egiten hau ere. Burruka dugu, burruka estua. Urdaibai nagusi da. Hor ez dago zalantzarik. Ikurriña Bermeotarrentzat izango da. Giro ikaragarria dute gainera. Ikusi ditutan berriketaren nintzela Paurrarekin estropada aurretik, txantxetan eta nolako giro ona somatu dudan Bermeotarren artean, noski garaiperek ekartzen dute hori beti Baserri. Irudik ez dago eta txantxetako giro hori ikusten bada, kanpotik gukantzen maten badigu, barruan aldakela oso ondo funtzionatzen duen seinal izaten da, eta Urdaibai azte bukaera ezin hobeagoa, eta oraingoz Pasai Donibane tartean sartzea lortzen badu, oraindik eta hobetoago hori beste punto bat. San Juane 10 segundora, behin-behineko zelkapenean orain txandak gurutzatuta Castro eta Orio parean izango genituzke. Hor dago beraz gakoa zailkapen nagusiari begira. Hor dago Oriotarren erronka orain lidertzari eutsi alitzateko. Aurretik Bermeotarrak, Bermeok orain San Juani 12, Oriori 15, Pedreñari 20. Eta Pasai Donibaneko taldea, izugarrizko estropada egiten eta pixka bat eusten, oain da burua hotze mantendu berdutena, Oriok laugarren kaletik, horre bigarren lehenbezikoa norabide horretan abantaila pixka bat badauka, eta denbora hori ez jateko aukera hor dago Pasai Donibanekoak, baina zail izango dute, momentu honetan ere ia denbora berdin ematen nahi dite, eta hemen Pasai Donibaneko taldeak sufritzeko momentua du ikusirik Orio gainea datorrela. Urdaibaik ez du norabide aldatu, bere kaletik dator, eta hori orain Bermeotarren uberara edo sartu nahian, eta hor dator lehian Bermeotarrak hirugarren kaletik hortxe eusten, 11 segundo Urdaibai San Juani, Orio 13ra, eta Pedreña 17ra. Estropada dago, oso polita, gauza asko jokoan daudelako, gaurko Ikurriña, zailkapen orokorra, eta hor Pasai Donibane Orio, Pasai Donibane leia, oraingoz arroxen aldea, eta falta dien metro horiek, a ber, ze gertatzen den. Oriotarren erronka garbia da Castroren denbora hobetzea, 19:45 sartu da Castro, eta hori da erronka Oriotarrentzat. Aurretik Garaile, Urdaibai. Horrena ziur eta... bigarren baina erne Orio estutzen ari da eta bigarren postuaren bila. Punto badago jokoan hor. Oso ongi Bermeotarrak, Urdaibai, hortxe amaitu dute 19:22. Urdaibai irabazi, San Juan bigarren eutxe egingo dio San Juane. San Juan bigarren, orain San Juan darrak bigarren, hirugarren oraintxe, 19:45 hartu dion nere eskuko kronoarekin hori Castroren denboran. Beraz erne hor, oraintxe heldu da Pedreña.